Jakina da musikan ibilbide oparoa egindakoa dela Fermin Muguruza, baina azkenaldian zineman dabil musikan baino gehiago. Black Is Beltzaren bigarren atala aurkeztuko du aurtengo zinemaldian eta izenburu hauxe jarri dio. Black Is Beltza 2, Ainhoa. Hain zuzen, gaur du estreinaldia pelikulak Belodromoan izango da arratsaldeko 8:00. Guk Fokupera ekarri dugu bera gaurkoan, filmaren gainean gehiago konta diezagun. Gaur Fokupean, Fermin Muguruza. Euskal zinemagileak Fokupean jartzeko elkarrizketa sorta Kursaletik. Fermin Muguruza, ongi etorri. Opa, eskerrik asko. Black Is Beltza 2, Ainhoa, aurkeztu duzu zinemaldian. Zerk bultzatu zintuen Black Is Beltzari bigarren atal batera anstera? Ba, ideia banuen 8 urte lehenago. Uh-huh. Jada neukanean lehenengo komikia eginda, 2014an kaleratu genuenean, esan nuen, ze polit izango litzateke baita ere Ainhoaren historia kontatzea. Eta horrendik ari ginen prestatzen, ea gai izango ginatekeen kaleratzeko lehenengo pelikula. Beraz, ba, imagina da zu, ez? Obsesioa edo kulturgileon obsesioak batzutan noraino eramaten zaituzten. Hor hasi zen nire ideia, baina jakina nik kaleratu nahi nuna zen lehenengo pelikula. Claro. Beraz, lehenengo pelikula, estrenatu bezain laster ja buruan neukan. Eta urrian kaleratu genuen ja zinemetan, estrenaldia izan zen baltere zinemaldian, duela laburte, eta ja urtikan bila betetara ja zen nintzen ja, zirri borrotzen pixkat zekontatu nahi nuen, eta hola. Orduan arkaitzi daitu nion urtarilean, 2019 urtarilean, eta hori ja erakutsi nion zen nukan prestatuta. Eta gero Inigoren heriotza etorri zen, eta horrek gelditu beharrean indar gehiago eman zidan hau historia kontatzeko. Eta lehenengo atal hori egiteak, bigarrena sortzea erraztu zuen? Erraztu du animazioaren inguruan orain eskarmentu handia daukadalako. Lantaldeak kudeatzen badut eskarmentu handia, ba, bizitza osoan hola ibili naizelako, ez? Ba, bai musika taldea, baina musikaldeen inguruan baita ere sortu diran beste adierazpen batzu, berdin irrati libreak edo fanzineak, ni beti ibili naiz saltza maltza horretan. Gero, esan osoinki sortu genuenean, imagina da zu talde pilo bat kaleratu genituen, 10 urtetan 100 erreferentzi kaleratu genituen Euskal Herriko taldenak, gehi kanpoaldeko ere bai, taldeenak gora herriak zigilupean. Beraz hori asko gustatzen zait, energia handia ematen di, nik badaki posilu dela kutsatu ni daukadan entusiasmo vitalista hori, ez? Beraz, lehenengo atala egin genuenean, bai inguruan izan nituela asesore handi batzuk, eta orain bigarrenerako ba, alde horretatik asko zerrezago, egin zait. Ekonomia aldetikan ez horren beste, ba, berriz ere pairatu izan dugulako, bueno, zenbait instituzioen ba, jarrera, edo ate horiek berriz ere jarraitu dutela itxita, bat ez, bueno, IKA eta Televisión Españolak, bueno, horiek esaten digutela, ez dutela zer jakin nahi gurekin, baina kreatiboki, ez, sorkuntza aldetikan lana egiteko erreztu du izugarri. Eta horren gozatu dugu ere bai gehiago. Ez, lehenengoa gozatzen genuen, baina tengabean gunden, baina iritsiko gara, ez gara iritsiko, eta horren ordea, baitaren ikustu dute nola Donostiko loturarekin bai. Lan egin dudan, horrek ere lagundu du asko, ez? Aurreko pelikularako ezin izan ziren sartu, ba, Juanma Berasategirekin hitz egin nuela, gero hortikon oso gutxira zendu zen, baina orain, bueno, bere alabak zuzentzen duen loturarekin ibili naiz, eta Imanol Zinkunek izan da animazio zuzendaria, eta orduan, horrek ere bai nik uste dut asko lagundu duela, oso garbizeko galako nila zen nahi nuen, dudik gabe, denentzako, lehenengo pelikula baldin bageneukan orain ja estiloa finkatuta zegoela. Horren markatzen zigun bide bat, guztaiatu garen izan da, bide hori hobetzen teknikoki, eta ero geneukan historiare bai, horrek ere indar handia eman digu, horreko filma zegoelako kokatuta iruagai garen markadan. Horren ni horrean nengoen, ni mundu horretan ja banengoen, baina bakarren euskan irurte. Baina horrengo historian ordea, ba, imaginez, azu kortatu ateratzen dela azken gura dantza, honi hau gita bosturtekin, ni badakito zondo segertatzen zen mundu horretan, edo nire erizpidea daukat, nire iritzia, nire bizipenak dena daukat, hor gertatu zirenak. Beraz horrek lagundu du asko, baita nini kutsatzen, inguruan neukan jende asko kontatzen, bagauz asko nolakoa ziren nire ikuspegitik. Bigarren atal honetan, Fermin, Ainhoa izen erantzi diozu. Spoilerrik egin gabe, ze paper jokatuko du Ainhoak? Ainhoa da protagonista hutsa. Ainhoa da oso politikoa da. Estatu frantsesean deitzen dutera heroina.
deitzen diote, protagonistari deitzen dute heroia edo heroina, ez? Eta da gure heroina, da gure protagonista nagusia. Nik azpimarratuko nahi gainera Maria Cruzankek egin duen lana, eta aukera baldin baduzu elkarrizketatzeko oso oso polita da bera nola sartu zen paperean, aurreko pelikulan Amandaren papera egin zuen, eta orain alabarena, orain da bera protagonista nagusia, gero bai gehitzen zaiola Josune, euskaldun bat itziare tuino jartzen, ahotsa jartzen diona, baina bila dira protagonista gero tokian tokiko jendearekin joaten dira elkartzen, ez? Baina bera da protagonista nagusia, eta benetan egin zuen lana askotan, etorri behar zuen, izan zuen estudiora, beti oso prestu azaldu zen, eta benetan sartu zuen papera, eta bera sinistu zuen papera. Ba, egizu nola, Robert Deniruk hitz egiten zuen, ez, ba metodoaz. Ba, nahiz eta hau, animazioa izan, berak metodori eraman zuen barruraino, eta bera bilakatu zen Ainhoa. Ainhoa. Ikusiko dugu Black Isbeltzaren hirugarren atalik. Begira, jende asko galdetzen dit hori, eta ulertzen dut, ez, galdetzea, ja, bigarren egiten duzunean. Begira, El Padrino, Aita Bitxia bat egin zen, eta hortik jarrean egin zen bi. Kill Bill egin zen bat, baita ere, eta bi. Hirugarrena, Tarantino esaten du igual egingo duela, baina oraindik ez dakigu. El Padrino, Aita Bitxiaren hirugarren atorri zen, ez dakizen bat urtetara. Ni momentuz gozatu behar dut, une honetaz, animaziozko pelikula batek eskatzen dizulako zure bizitzako lau urte. Hola gertatu zen lehenengo atalarekin, eta hori hola gertatu da bigarren atalarekin. Momentu honetan ez naiz arriesgatzen esatera beste lau urte, nire bizitzako beste lau urte inbertituko dituela beste animaziozko pelikula batean. Baina batez daki. Noski. Gaur duzu estreinaldi eguna, Belodromoan, 8:00. Nola zaude? Ba, astean zehar, egon ez oso kargatuta, euforia izugarria sentitu dugulako, ez? Eta gaur, ezin izan du deskansatu nire burua, torren oso kargatuta daukat burua, ez? Hartu ditut pare bat kafe, ez dakit zenbat kafe hartuko ditudan. Horrein dakagu fotokola, gero prentzaurreko bat baitare egingo dugu, etorri direlako, Antonio de la Torre, Arianda Gil, Darko Perik, kanpotikan asko datoskigu, gehi Argentinatik etorri zaizkigu jada ekoizleak. Hor, erantzunkizun handia daukat ez bakarri nerea azaldu aritu dala nere proiektua eta ideia eta lagu gauzak, baita ere logistikoki jende guzti hori koordinatzeko laguna ditut, baina baita ere zama hundi bat sentitzen dudala, ez? Orduan, orain nahikoa baretuta ditut nervioak, ez? Baina badakit gero, baina da hori karga emozionala eta buruko karga hori sentitzen dudala, ez? Eta gero badakit, ba, kontzertutan bezala, atera baino lehenago, ba, izango dela momentu bat, oso gorra, ez? Tensio handikoa, ez? Sentitzen da ni lehoi bat izango baniz bezala nagola kaiolaren barruan eta ireki behar diatela atea, ez? Baina atea baino lehenago azten izela toki batera, bestera, ez? Ikusi duzu noiz baitola, ba hori, ez? Programetan ateratzen dela lehoia edo tigrea hor, tak, irekitzen diate atea eta horren ateratzen da izo horroaka. Ireiaren 30-ean, ez da? Iritsiko da pantailetara? Bai. Black Isbeltza, nongo pantailetara, non ikusi ahalko da? Begira, hori oso garrantzitsua da, eta ni saiatzen ari naiz, badakit ba, oso astuna naizela, baina lau urteko lana egin eta gero dena jolasten dugu asteburu batean. Lehenengo asteburuan, jendeak ez badu erantzuten, urrengo asteburuan kentzen digutelako karteleratik. Orduan, iraian 30-ean, ba, ni hori gombidatzen duen mundu guztia zinemetara joateko, eta orduan Euskal Herrian nahikoa ondo egongo da representatuta, ordezkatuta, zinemetan, Ego Euskal Herrian, barkatu, hey. Euskal Herrian bai egongo dela lau probintzietan, gero, Ipar Euskal Herrian azarroren 16-tik aurrera Estatu Frantsesan lortu dugu, ordun banaketa eta ordun baita ere iparraldean izango dugu, ez dakitu hori indikazio zinemetan, badakit Baionan miarri zen, Donibale Loizunen egongo dela seguro, baina Ego Euskal Herrian oso ondo egongo da, Gipuzkoan, Bizkaian, Araban eta Nafarroan baitare, hori indikan zakigu, datorren azteko aztelenez, zirazki, zan gaita bertuteren baitare, baina bakita bidez Lizarren egongo dela, Iruñan, eta horretaz aparte Estado Espainolan, Estado Espainolan orain txertan konfirmatu daitare Andaluzian sinema batean egongo garela Sevillan, Madrien oso ondo pare bat sinemetan egongo garelako, Katalunian daikoa ondo baitare, Barcelonan bizinemetan, eta Gironan, eta Kapitaletan, eta Galizian, orain ere baitare, hiru zinemetan baitare egongo garela, ez? Horretaz aparte, Kastelan baitare gaude Valladoliden, gaude Burgosen. Ordu, bueno, lortu dugu zenbait tokitan izatea, eta espero ezagun jendeak hor defendatzea pelikula barrikada bat izango gara izuzela. Hori da, hori da.
Ami esker Fermin, gurean izateagatik. Ba, eskerrik asko zuei beti bezala zuen babesarengatik. Ami esker zuri entzule, beti bezala hor egoteagatik. Eta gogoratu, berria.eu satarian egongo direla, bestein bat elkarrizketa entzungai. Aio, aio. Yeah.